Zelako problemak kableazkatzeko Ikusiz nola gauden, batzuk parre faltan, gupoteoan geunden, ta hoiek mezatan. Guk ondo pasa dugu, hasita bukatu, aspertu egin zarete, ez disimulatu. Ongi pasa dugu, bota du horrela, esango nuke ondo, pasatzaretela. Agintzen dute, zer egin behar den, zer uste dute jatela. Ez dakizuen, baina egin dugu, poteo itzela. Usuek zion, aztuko da, Pello Jose behartu bela. Pare badira, animatzen ba, izorratu daitezela. Nahi soinu hontan egin daiteken, enez irristero erren. Bildutazuen kanta egiteko, behar den adinak hemen. Jazan doinua rekuperatuz, orain hemen eta aurten. Beste aldekoak jakin dezaten, ondo pasatzea zer den. Respetatu eixu etxanda, ta egon guri begira. Bezpelan hemen ez da ikusten, izar guztien dira. Gu errespetuz ibili gara, poteoaren neurrira. Honek ezaren bertotan egin, kantan entrenatu dira. Zilgo eta bestea da golden, babaiazean egingo dugu, gainera orain ta hemen. Beste konparsak jakin dezala, klase eutitzea zer den. Klaseak daude, argi mintzatuz gizona, zuena dugu klase zuzena, gurea da zoriona. Sustraiko lina, ez du aukeratu, bietan erantzun ona. Liza Minelli, baino hobea, izan da beti Madonna. Klaserik gabe jakintazue, ondo pasa daitekela. Horko pareja ez da beroa, gehienera da epela. Negargarria iruditzen zait, hartu duzuen papela.
mortalak direla. Divertioen begiradan, alanda guzti, otako dugu, aruntzabe estenkadan, ezkendun gura, tana kontatu, baina ezan behar da ara, disimulatzen gabizoin baina, bidean enroiau gara. Bidean egin dugu iratzetan ikai, zuak ere bai, ez ote zeuden, laurak hemen batzeko zai. Gu normal, ari garata, zuek orzoazte beguai, ridikuloak ez zurtzen da, egon zaitezkete lasai. Gure nahi sustrai jarri egin du Mazielen bibotea, lluvia de estrellas da zuentzako aurkezteko bikotea. Berriro ere sustrai diotzu, ez zaite izan arlotea. Konpara itzazu Iratxe Ibarran tauzu eden eskotea. Itxura danez, bikote hori, dago roskatik pasea. Bidean zehar, eukiomen dute, sekulako despasea. Eta Iratxek, ikutu dio, aurrea eta atzea. Iratxe horri, deitzen diot nik, ondo disimulatzea. Simulatzen jakin behar da, hori ez da eta betiko, baina bidean nik aurri izan dut, sustraigaz nahiko exito, eta Xabierrek eskoteari buruz berban indauzinko, zuk hori gura zenduke baina, hau ez tozu ikusiko. Eskoterikan ez du ikusi, baina hartu duzepela, eta ez dakit berea dugun, jasa edota gospela. Hortxe dabiltza ipurdi multzen, gizon pobreak bezala, ba horren guaiak baldin badira, musukatu daitezela. Sustraik esan du, ta egin dugu, berriz esan zazu aupa, zuk ere berdin
ibili zara, horrekin jotzeko flauta, baina orduan iratzek ez du, horrezen gora apunta, bestela sustrai, etzan egongo, eskuak poltzan sartuta. Itxura ganez, gaur iratxe ez duk, sustrairin diozu kasu. Bikote fidel horretan, segizue pausuz pausu. Ta guk probatzen, segiko dugu, guztien artean gartxu. Bikote ona, iten duzue, eta izan zoriontsu.